Ostegun honetan, hilako 27 Foru Jauregiaren aurrealdeko kartela kendu du Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok, alegia bakea behar dugu dioena. Urteak eman ditu kartel horrek Foru Aldundiaren egoitzan Bizkaiko gizartearen bake eskakizuna gogoan izateko. Kartela kendu aurretik, aldun nagusiak Gobernu Kontseiluan onartutako erakunde adierazpena irakurri du. Jose Luis Bilbaok esan du egun garrantzitsua dela Aldundiarentzat, Bizkaiarentzat eta bere historiarentzat. Bilbao oso pozik azaldu da bere ametsetako bat bete da eta. Izan ere, 2003an lehenengo aldiz kargua hartu zuenean, bere nahia kartel hori kentzea zela adierazi zuen. Halaber, aldun nagusiak eskerrak eman dizkie bakearen alde lan egin duten guztiei eta nabarmendu du orain denon artean egin behar dela bidea gure gizarteak behar dituen oinarrizko 3 ardatzak jomuga hartuta. Ongizatea, elkarbizitza eta etorkizun oparoa ekonomiari dagokionez, baina ahaztu barik. Amaitzeko, azpimarratu du, askatasunean biziko den Euskadira eramango gaituen bake garaia dela.